Dasha, mesedez, Penny zainduko alduzu. Benetan joan behar dut orain. Noski, Eva, lasai. Eskerrik asko, Dasha, agur. Oso ondo zainduko zaitut. Penny. Lehenik janaria emango dizut, itxaron segundo bat eta etorriko naiz. Eman diezaiogun janaria katuari. Zer, Penny ez dago hemen. Ai, ez Penny desagertu da. Penny aurkitu behar du. Begira dezagun bere leku gogokoena. Penny, ez duzu hor egon behar. Ez da Penny ere. Katu galduaren kartela behar du. Joan gaitezen ate nagusira. Ai ez, atea zabalik dago Penny. Penny, Penny. Aurkitu egingo zaitut, Katu. Katu, Penny, non zaude Katu. Ez dago Katurik hemen. Zer gertatu da, Dasha? Ez dut Penny inon aurkitzen, uste dut galdu egin dela. Ideia bat dut nola aurkitu goazen, Dasha. Bai, goazen aita. Katuak urratzea gustatzen zaie. Egin dezagun urratzaile bat Pennyrentzat. Bai, aita, ideia ona. Orain, aria aukeratu dezagun. Urdina. Txoria. Gorria. Berdea. Aukera bikaina, Dasha. Funtzionatzen du. Dasha, ezkutatu gaitezen Penny beldurtu ez dadin. Ai ez lo hartu dugu, aita esnatu. Ai ez Penny ez dago hemen. Lasai, Dasha, ideia hobe bat dut goazen. Saiatu gaitezen katuentzako tunel bat. Hau gustatuko zaio Pennyri. Eta orain, Dasha ezkutatu behar dugu. Txongi. Agian Penny da. Begira dezagun. Uste dut Penny hemen nonbait dagoela. Alex? Bai, ni naiz zure tunela benetan gustatzen zait. Penny ez dago hemen. Lasai, Dasha, beste ideia bat dut goazen. Egin dezagun katu etxe bat. Ados, egin dezagun. Katu etxe ederra. Jar dezagun Pennyren jostailu gogokoenak barruan. Orain, Dasha ezkutatu gaitezen Penny beldurtu ez dadin. Uste dut Penny dela. Penny,
Zu alzara. Zu zara. Penny. Jostailua besterik ez Penny. Entzun duzu hori. Penny, ze bihurria zaren, azkenean aurkitu zaitugu. Kaixo, nola zaudete? Oso ondo gaude. Zure animalien ardura izan. Karnotauro hau bikaina da. Velociraptor izugarri itzela da. Hau erabat bikaina da. Zer gertatzen ari da? Lasai, nik lortuko dut hau. Ai, ez. Lasha, Alex, korrika egin! Lasha, Alex, lasai! Magia makilak dinosauroa berriro jostailu bihurtuko du. Non dago zure makila? Ez, galdu egin dut. Lasai, hemen gelditu. Ez, oso arriskutsua da. Kontuz ibili. Hau Herrerasaurus da. Inoiz aurkitutako lehenengo dinosauroetako bat izan zen. Duela 230 milioi urte baino gehiago bizi izan zen. Polita baina azkarra eta arriskutsua zen. Makila lortu dut. Bai. Bai. Biba. Lagunak, dinosauro hauek itzul ditzagun. Lasha, Alex, aurki ditzagun dinosauro guztiak, baina gogoratu, magia makil honekin edozein dinosauro jostailu bihur dezakegu. Arriskutsua dirudi, baina divertigarria. Ados, egin dezagun. Joan gaitezen monstro eizara. Non dago dinosauroa? Entzun duzu hori. Wow, hau Quetzalcoatlus da. Wow. Ez zen dinosauroa, pterosauroa zen. Hegazkin txiki baten tamainakoa zen. Ei. Hau oso divertigarria da. Hau Majungasaurus da, mutur laburra eta hortz asko zituen. Buruan adar txiki bat zuen. Orain itzuliko zaitu. Hau Velociraptor blue da. Gorputzean zerrenda urdin bat du, horrela lortu zuen bere izena. Ai, ez! Bihurtuko zaitut berriro jostailu dino. Orain zure lekuan itzultzeko garaia da. Wow, hau Corrigosaurus da.
Bere izenak kaskoa duten sugandila esan nahi du. Kasko baten antza zuen kresta handia zuen. Zurekin nago. Hormarik betea. Hau borealo belta da, babes handia zuen oso itzela. Berriro bihurtuko zaitut jostailu dino. Babesleku bat eraikitzen ari naiz dinosauroek ezin nauten harrapa dezaten. Hau Interrupter da. Dinosauro hau ez zen existitzen. Laborategi batean egin zuten, gaizto bat da, beldurgarria, azkarra eta erabat basatia. Goaz zure bila berriz. Jolasean ari naiz. Hau Pyroraptor da. Bere izenak zulapurra esan nahi du. Zientzialariek lumaz estalita zegoela uste dute. Raptor hau txikia baina bizkorra zen. Baietz. Bai. Hau Suniceratops da. Bi adar zituen eta behi baten tamaina zuen. Itzultzeko garaia da. Hau Atrociraptor da. Txakur baten tamaina zuen, baina filmetan askoz handiagoa da, divertimenenerako. Goaz zure bila berriz. Hau Distortus Rex da. Ez da benetako dinosauroa. Beldurgarria. Distortus Rex laborategi batean egin zuten, eta oso indartsua da. Hau Elasmosaurus da. 72 hezurreko lepo luzea zuen. Planetako beste edozein animalia baino luzeagoa. Eramango zaitut etxera. Hau Jantxuanosaurus da. Eskola autobus baten luzera izan dezake. Goazen ura hartzera.
Bai, horrela. Hau genio dekte zeruz da. Mini T-Rex baten antzekoa da. Hau Carnotaurus da. Bere izenak aragijale zezen esan nahi du adarren ondorioz. Begira bere beso txiki politak, goazen! Bai, lortu dugu! Eba, Dasha begira zer aurkitu dudan. Ez! Ondo da, ondo da, ondo da. Alex, ikas dezagun gauza interesgarriak animaliei buruz. Ongi, egin dezagun, Eba. Eba, jostailu bat ahaztu dugu. Goazen eta bilatu dezagun. Etorri, etorri. Itxaron, Alex, entzuten alduzu soinu hori? Bai. Hau gogorra izan da. Ba, zer egingo dugu orain? Animaliak berriro jostailu bihurtu behar ditugu. Oh, badakit, bilatu dezagun makila magiko bat. Ideia bikaina. Etorri. Ni naiz. Badakit, makila magiko bat egin dezakegu. Etorri, Alex, goazen. Perfecto, moztu dezagun. Azkar, animaliak entzuten ditut. Poia, gure makila magikoa. Espero dut funtzionatuko duela. Goazen. Alex, entzuten alduzu hori? Bai, oso beldurgarria da. Zuek nork uste duzue dela? Leoi bat, tigre bat edo pantera bat? Hau leoi zuri bat da. Aupa, hori da. Leoi zuriak haindira arraroak non jende askok urteetan pentsatu zuen mito bat besterik ez zirela. Ilearen zuria kolore inhibitzaile izeneko gene arraro batetik dator. Ongi. Alex, oso politak dira. Agian gorde ditzakegu. Ez, Eba, ezin dugu. Berriro jostailu bihurtu behar ditugu. Ongi. Oso politak dira. Gehiago aurkitu behar ditugu. Goazen. Goazen. Hau zebra bat da. Balzenekien zebrek marra bakarrak dituztela, gure hatz markak bezala. Gainera, zebrak korrikalari oso onak dira, beraz, hobe dugu korrika egitea. Ordua da zu berriro eramateko. Hau gorila da. Gorilak munduko primaterik handienak dira. Oh, benetan! Gorilak 20 soinu desberdintatik gora komunikatzen dira. Gorilak oso indartsuak dira. Bere pisua 10 aldiz altxa dezakete. Gorilek zeinu hizkuntza ikas dezakete, tresnak erabili eta arazoak konpondu. Eraman zaitzagun berriro zure jostailuetara. Hau hormigazale bat da. Hormigazaleei intsektuak gustatzen zaizkie. Normalean inurriak eta ermitak jaten dituzte. Eguneko 30.000 arte. Ez dute hortzik. Hizkuntza luze eta hitzazkorrak erabiltzen dituzte intsektu guztiak xurgagailu gisa jasotzeko. Haien hizkuntza oso luzeak dira, 23 azbete arte. Gainerako jostailuetara itzultzeko ordua. Begira hau.
Hau Pazifikoko erraldoi bat da, munduko olagarro handiena. Kotxe baten tamainakoa izan daiteke. Olagarroek kolorea eta testura alda dezakete harrien, hondarraren eta algaren moduan. Oh, begira, benetan kolorea aldatu du. Oh, bustita dago. Hauek alpakak dira. Alpakak belar jaleak dira. Oso lagunkoak dira. Batzuetan bakarrik egotea ez zaie gustatzen eta batzuetan txistu egiten dute. Alpakak eztul egiten dute janaria edo espazioa eztabaidatzen dutenean. Eta begira, badago koala bat bere haurtxoarekin. Koalek atzabar zorrotzak eta gorputza dar sendoak dituzte, eta horrek ondo igotzen laguntzen die. Joey izeneko koala bat jaio zen jelly bean baten tamaina duena. Ze polita! Koalek 20 ordu arte lo egiten dute egunero. Sinetsi dezakezu hori? Hau gamelu bat da. Gameluak ura edaten adituak dira. Batarekin 52 galoi ur edan dezakete. Gameluek pertsonak eta hornidurak eraman ditzakete basamortuko bidaia luzeetan zehar. Hain beroa da, baina gameluek temperatu oso altuak jasaten dituzte eta ez dira sekula eguzkitan erretzen beren larru lodiagatik. Eramango zaituztegu zure lagunen gana berriro. Ni naiz. Maite dut nire dragoi jostailua. Ai, ez, nire dragoi jostailua bizirik dago. Ai, ama. Ai, ene, zer egiten du honek hemen? Ikaragarria. Honek ez du nire jostailuetako baten itxura. Jeba, hau nire dragoi jostailu berria da. Eskerrik asko salbatzeagatik. Ikusi alduzu hori. Hau Clyde ez dalezaldi bat eta behi bat dira. Clyde ez dalezaldia, saskibaloi jokalari baten altuera eta auto txiki baten pisua izan daiteke. Oso pisutsuak diren bagoiak, nekazaritza tresnak eta jendez betetako gurdiak ere tira ditzakete. Behiak oso handiak izan daitezke eta auto txiki baten pisua ere izan dezakete. Haien gorputzak oso indartsuak dira. Eizu, gelditu. Berehala berriro jostailu bihurtu behar ditut, bestela dena apurtuko dute. Hau komodo dragoi bat da. Komodo dragoiek dira handienak. Muskerra lurrean. Haien izatzak hain dira indartsuak, kolpe batekin animalia handi bat bota dezaketela. Gainera, milarekin usaintzen dute. Azkar korrika egin dezakete, ondo igeri egin eta zuaitzan igo daitezke. Bai. Bederatzi, 10, 11. Bai, guztiak bildu ditugu. Mutilak, egin dezagun galdera txiki bat animalien izenak eta haiei buruzko datuak gogoratzen dituzuen ikusteko. Zein da animalia honen izena? Hau leoi zuri bat. Eta orain, zein da animalia honen izena? Ondo, mutilak, hau hormigari bat da. Eta zein da animalia honen izena? Hau Pazifikoko olagarro erraldoia da. Alex, zer da hau? Nik uste nuen animali guztiak bildu genituela. Ez dakit, jeba. Mutilak ni naiz, engainatu zaituzte. Oh, zubi hori, jeba. Alex ba alzenekiten krokodiloek begi bat zabalik lo egin dezaketela? Ez dut jakin. Hau oso divertigarria da. Espero dut gaur gauza polit asko ikasi izana.
Wow, munduko mapa bat da. Wow, animaliak. Animaliak. Kaixo, lagunak. Lagunak etorri, etorri, etorri. Gaur munduko leku desberdinetako animaliak ikasiko ditugu. Bai. Ai, ez, zer gertatu da? Ez kezkatu, lagunak, bildu ditzagun kubo guztiak elkarrekin. Bai. Bat, bi, hirugarren. Bai, bai. Lan bikaina, lagunak, lehen pausoa egin dugu. Orain, urrengo pausoa kuboekin animaliak egin eta mapan behar bezala kokatzea da. Zer animali egin behar ditugu kuboekin? Lama, kanguru, panda, pingüino, hartz, otso, gepardo. Ados, egin dezagun. Kangurua Australian bizi da. Kanguruei buruzko datu interesgarria. Jauzi bakarrean 9 metroko distantzia egin dezakete. Wow. Kanguruei buruzko beste datu bitxi bat, ezin dute atzeraka ibili. Lama bat egin dut. Lama nia. Lamak Hego Amerikakoak dira jatorriz. Lamak adimentsuak dira eta erraz entrenatzen dira. Datu bitxia, bigarren. Lama bat beste lama batekin haserretzen denean, mingaina ateratzen diote desatsegina adierazteko honela. Excuse me? Eta zer dago hemen, lagunak? Ez genekien zer egin. Beraz hau egin genuen. Badirudi gehiegi dibertitu garela. Orain konpon dezagun. Eginda! Great.
Orain, animaliak mapan ondo kokatu ditzagun. Egin dezagun. Panda Asiakoa da. Gepardoa Afrikakoa da. Otso bat. Ez, hori ez da otsoa. Otso bat aurkitu dugu. Otsoa Europan bizi da. Hartza, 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 hartza. Hartzak Ipar Amerikan bizi dira. Pinguinoak Antartikan bizi dira. Pinguinoak maite ditu. Laguntza, laguntza. Gaur, intsektuak aztertuko ditugu. Hau inurri bat da. Hau erle bat da. Eta hau mantiz bat da. Bazkaltzeko ordua da. Non daude intsektu guztiak joan? Laguntza, laguntza, lagundu nazazu. Ai ez, aitak gure laguntza behar du. Mutilak, etxea intsektuz beteta dago. Ez dakit zer egin. Lasai, salbatuko zaitugu. Eskutatu behar naiz. Aita gaixoa. Agur. Mutilak, etxea intsektuetatik salbatu behar du. Baina banandu behar gara. Intsektu guztiak bildu behar ditugu. Bat, bi, hiru, hasi. Ziur nago hemen intsektuak egon behar direla. Itxaron, entzun duzu hori? Nire fruta guztiak jan nahi alzenituen. Zaitut. Ei intsektu, badakit hemen zaudela. Hemen zaude. Eskuak garbitu nahi alzenituen. Hemen eskutatu nahi alzenuen? Gela hau begiratu behar dut. Agian hemen zaude. Futbol estadioa. Ez. Aha. Musikaria aurkitu dudala uste dut. Hauek ez dira intsektuak, ahateak dira baizik. Zerbait aurkitu dudala uste dut. Ez dut nire gela zurekin partekatuko.
Ez zara gure maskota. Zerbait entzuten dudala uste du. Aurkituta zaude. Intsektu handi bat. Denak aurkituko zaituzte. Zer da usain hori? Uste dut ez zarela hemen egotekoa. Aizue. Intsektu hau izugarria da. Nola harrapatuko zaitut? Bueno, agur, uste dut. Begira zenbat intsektu bildu ditugun. Ikas dezagun gehiago intsektuei buruz. Hau errinozero somorroa da. Hau matxin saltoa da, bere biboteak gorputza baino luzeagoak dira. Hau erlea da, 5 begi ditu, baina ezin du gorria ikusi. Hau mantza da. Eraiki dezagun intsektuen dorre bat. Okay!